Eta ongi etorri saloa telebistara. Gaur berriz ere Irurtzungo herrira gerturatu gara. Bigarren festa eguna nola doan ikustera. Hemen giroa printzipioz berotzen doa, igual entzun aldezakezue bingoan jolasten daudela gazteak, eta bueno, ikusiko dugu zer nolako festa giro dagoen, eta segi gurekin ikustera. 104 70 70 26 86 76 76 80 10 35 Kaixo, zein da zure izena? Iñaki deitzen naiz. Eta hemen gozara Irurtzungoa? Irurtzungoa, berez Irurtzungoa izan nengo. Eta bueno, nola jaten nahi dira jaiak? Ba, gogotxu, azkenan bi urte festarik egon gabe, festarik gabe egon gara, eta azkenan, pues hori gogotxu, bai. Adibidez, egin zenuten atzo gauean? Atzo gauean parranda derra egin genuen. Ni gainera, bi urte ondoren, edateko ohitura ere galdu dut eta azkenan pues badakizu desfase total, bai. Eta bueno, gaur ikusten dugu bazkari egin duzutela, ez? Bai, bazkari egin dugu eta oso ongi atera da, egia esan, bai, gogotsu ere bai eta bueno, oso ongi bai. Eta arratsalderako ze plan? Arratsalderako pues hemen dugu karropoteoa eta hori, altavoz bat jartzen dugu karro batean eta joaten gara bajera edo taberna taberna eta parranda, pixka bat egitera. Bai. Eta bueno, zer da Irurtzun jaietaz gehien gustatzen zaizuna? Pues giro azkenean. Denak ezaguna gara, herri txikia da, 2000-2000 biztanle ditu, ezagitzu ez dago oso seguru, baina txikia da, denak ezagutzen gara, herri ingurukoak ere jatorrak dira, denak ezagutzen gara, denak eskolatik eta hola, eta azkenean pues, giro, azkenean elkarren arteko giroa. Eta bueno, nabaritzen da nolabait ere duela bi urte zirela jaiak egiten eta jendeak beste gogo batekin dagoela edo beti bezalakoa da hau? Ez, hau ikusten da atzo kriston giro egon zela eta oso gogotxo egon dela jendea, bai. Bueno, ba, mil esker eta ondo pasa, segi festekin. Vale, mil esker, zuei. No, arratsaldeon, nola duzu izena? Ane. Eta hemen goazara behur urtzen bai, goa, ez? Bai. Eta bueno, zer nola ari da... Zer nola ari da joaten festa? Oso ondo. Ze gaur bozkarian zaudete? Javi, cabrón. Bai, oso gustora, bai. Javi, tío. Ikusten dute zaudela bingoan jolasten, ez? Ez, me he perdido. Eta, bueno, nola ze joan zen atzo gaua?
Oso luzea. Oso luzea. Oso luzea eta oso motza. Aldi berean, ez? Bueno, hemen, bero nahiko dago ikusten dugu, nola eramaten ari zarete. Hombre, olako gauzekin kristen ondo. Oso gustora. Javi, tio, para! Eta bueno, zer da gehien gustatzen zaizuna Irurtzun jaietaz? Bi urte eta gero, edo zer. Edo zer. Eta bueno, gaurko ze plan daukazu, eh? Ba, liatzea. Liatzea. Bazkari ostean ze... Ba, aterako dute karroa musikarekin, eta orduan joango gara herritik, tabernetatik, eta gero sobre la marcha. Ba, mila esker, invitación, muchacho, de eso. Ey, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias, hoy tengo una y otra. Ey, pero no hay toda. Titi me preguntó si tengo muchas novias. Ey, ey, muchas novias, hoy tengo una mañana otra. Titi me preguntó. Confío, si quieres caliente, que hace frío, yo no me quedo. Muchas quieren mi baby, baby. Quieren tener mi primogénito, ay, y llevar su crédito. Zena zure izena? Aizea. Eta mengoa zara Irurtzunengoa? Bai, Irurtzungoa naiz bai. Eta bueno, nola jaten ari dira jaiak? Ba, oso ongi, ja, bigarren eguna eta atzo hori. Hasi zen barazkigunearen irekiera goizean, ordu bat aldera. Egin genuen trikiekin eta hola irekiera, txikiendako jokuak ere. Eta seietan txupinazua eta ja, tope. Hori egon ziren erraldoiak, dantzariak eta txaranga eta gaur. Ba, gazte bazkaria daukagu. Eta pirataz jantzita etorri gara gehienak. Eta deus, orain bingoa egingo dugu eta gero hori bat, tabernetatik bueltatxo bat. Eta zazpietan jinkana. Oba, bete edukazu eguna, eh? Bai, bai. Eta zer dela eta etorri zarete guztiak pirataz jantzita? Ba, pasain urtean egin zen mozorro gai bat, izan zela uda. Eta pixka bat aldatzeko, ba, esan genuen, benga, ba, egiten dugu bozkaketa bat. Eta atera zen pirataz egitea eta egon ziren hori. Aukera ezberdinak, ba, bakeros eta indioak eta holakoak, eta azkenean aterazen piratak. Eta hola ditugu urezko pistolak, eta hobeto freskatzeko eta hori. Bai, ze kriston beroa egiten du gaur. Bai, bai. Zer, bueno, zu bazaude sartu hemen barazkigunearen antolaketan? Bai, bai. Azkenean ez bagara gu mugitzen, gazteak ez bagara mugitzen, ba, azkenean ez genuke deus izango eta... Eta hori, orduan, pues pixka bat arratsaldetan eta zerbait izateko, ba, gaur hori. Jinkana daukagu, bihar karaokea, larun batean elektrotxaranga bat etorriko da, orduan, sorry, pixka bat mugimendua egoteko guretzako ere, eta hori. Eta, bueno, barazkigunea berritu duzue justo aurten, ez? Bai, bueno, berritu digute, a ber! berritu digute, bueno, digute ez, guri ez. Udaletxeak berritu du eta
Egia izan da oso polita geratu da, baina oraindik bukatu gabe dago. Ba, genuen beldurra, ze uste genuen ez dutela bukatuko. Baina, bueno, pues erdi bukatu da dago eta behintzat probestu dezakegu. Bai. Eta, bueno, ba, egune hau festetan erabiltzarena, soilik festetan geratzen da edo urtean zehar gauza gehiago egiten dituzu, bueno. Bueno, normalean festetan hori beti erabiltzen dugu. Duela ez dakit 10 edo 11 datorren urtean uste dut 10 edo 11 egingo ditu. Eta gero hori, pues egiten direnean herri bazkariak eta hola, festa txikietan ba egiten dituzte askotan hemen ere. Eta nolakoa da antolakuntza, zaila izaten da guztia antolatzea edo nahiko zaila bai, ze jendea ez da asko mugitzen. Eta orduan, pixka bat kosta egiten da, azkenean hori. Denbora luze daramagu lanean dena ateratzeko, kontzertuak, eskariak, bazkaria prestatu, eta gaur 146 pertsona elkartu gara, orduan. Izan da pixka bat lokura, baina bueno, ja atera da, eta ja guztiak bazkalduta, eta listo, orain parranda. Eta bueno, udaletxaren partetik laguntza jasotzen zue gauza hau egintolatzeko? Bai, bai, ez, normalean ez dizkigute pegak jartzen, eta hori, pues, gauza asko mugitu behar baditugu edola, haiek laguntzen digute ba, furgonetarekin edo zeguk azkenean kotxeekin, ba, hainbeste gauza mugitzeko zai egiten zaigu. Eta bai, haien partetik nahiko ondo bai. Bale, eta gero bestaldetik, bueno, gune ontaz aparte, nola joaten ari da jaia? Oso ondo, atzo hori, egon zen Trikidantz plazan eta primeran hasi genituen jaiak horrela, hori, pues, pixka bat, hainbeste denbora entzun gabe, bueno, San Ferminetan zerbait entzun dugu, baina hori ez dela berdina herriko jaietan egitea, ez? Ta bi urte deus izan gabe, ba, nabaritzen da eta gogoak ere nabaritzen dira. Orduan ikusten duzu jendea badagola beste urte batzuetan baino animatuagoa edo denetari dago? Nik uste baietz, gainera pandemia eta gero nik uste gazteeria elkartu egin dela gehiago, pues hori. Azkenean herrian gelditzen ginen eta pina gehiago egiten zenuen eta hori oso polita da ere. Osea, alde positibo hori atera diogu pandemiari, ez? Eta orain aberitzen da ere. Bai, aurrela jarraitzen duen urte askoz, eta mila esker, ondo pasa. Kaixo, arratsaldeon, nola duzu izena? Nora, Arane. Eta Irurtzungoak zarete? Ez. Nongoa zara? Olaztikoa. Hemen gertukoa, ez? Bai. Eta zu? Olaztikoari. Baita. Eta bueno, nola pasatzen nahi duzue jaiak? Oso ondo. Ongi. Gaur etorri zarete edo atzo baita egon zineten? Gaur etorri gara. Gaur. Eta zer egiten duzu Irurtzungo jaietan? Ba... Petardoak bota. Zezena korrikagin, intxauletara joan, eta... Ere gauza asko daude, adibidez, aurpegia margotzeko eta olako gauzak. Eta aurpegia marrazgotuko duzu gero? Bai, gero. Zer egin nahi duzu aurpegian? Pikatxu. Pikatxu bat? Eta, bueno, pusgarrietan jolasten egon zarete lehen goizean? Bai. Eta barraketara joango zarete? Bai, joango gara. Eta zer da gehien gustatzen zaizuen Irurtzungo jaietaz? Zezena, barrakak eta intxableak. Eta zuri? Zezena. Eta bueno, korrika egiten zuen zezena arratsaldez, ez? Edo egin duzue korrika ja? Gauean egiten da korrika. Bai, gauean. Eta zuen herrian ere zezena korritzen zue? Bai. Bai. Bueno, eta zer da gutxien gustatzen zaizuen Irurtzungo jaietaz? Gustatzen zait dena ezakit. Niri dena gustatzen zait. Bueno, ba, oso ondo pasa eta aprobetxatu egunaz, bale? Bale, Berlin. Agur. Yeah.
Gente asko egu hemen ningu, no? Esto va, final de mala. Bueno, kaixo, nola duzu izena? Nik Naia eta Belander. Eta Irurtzungoak zarete? Ez, etxarrengoak. Etxarrengoak. Bueno, hemen digertukoak, ez? Bai. Eta ze, zertara etorri zarete Irurtzun jaietara? Zara. O, bueno, etorri gara amonari bizita bat egitera, eta... Bai, pero... Eta ze egingo duzu gaur, amona bizitatza zaparte? Barraketara, joan. Ja. Eta ikusi nola mozten duten... Enborrak. Gustatzen zaizkizu herrikirolak? Bai. Eta nitan egin nahiko zenituzkede? Bai. Bueno, hori ez dakit. Zer gustatzen zaizu gehien herrikiroletatik? Ez dakit. Askotan etorri zaret Irurtzun jaietara? Ez, eske joaten gara oporretara, baina urte honetan ez gara joan. Ja. Dalenen gualdia. Eta herrikirolak askotan joaten zarete ikustera, ez Irurtzunen baizik eta edo non? Txerrenen egiten dituzte. Eta beruetan ikusi ditugu. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena Irurtzun jaietaz? Ez dakit nik ez da. Ez. Pusgarrietan egon zarete ja? Intxabletan egon zarete? Bai. Bai, bueno, ez asko baina. Bueno, arratsaldean gehiago joango zarete, ez? Bai. Eta asko geratuko zarete gaurre arte? Ez dakit. Uste maditu zute bai, ez? Bai. Eta zer da espero duzu nahi Irurtzun jaietaz? Ez dakit. Lagun asko dituzu hemendik? Bai, eskolakoak ere bai hemen. Eta jolastu duzu haiekin? Ez, ikusi ditut, baina ez dut jolastu beraiekin. Bona, izan duzu denbora. Bai. Hala ba, oso ondo pasa eta bergustatzen zaizkizuen asko. Ezkerrik asko. Eta zertara etorri zaret Irurtzun jaietara? Ba, sin mas, denbora pasa hori. Egotea eta ikusteko nolakoak diren festak. Etorri zareten noiz bait edo aurten da lehen urtea? Lehen urtea aurten. Eta ze plan daukazu ez espero duzu Altsasuko jaietaz? Ba, hostia izatea, no se. Ez que ez diren ez egon bi urte zan, ba, hauek onak izatea espero dugu. Kontzertuaren bat ikusteko asmoa daukazue edo? Bai, daudenak. Eta bueno, ze jai uste duzue direla hobeagoak, hauek edo Altsasukoak? Gure herrikoak. Ze ba? Direlako gure herrikoak eta direlako bauberenak. Bueno, eta ze uste duzue gustatuko zaizu dela gehien Irurtzun jaietaz? Zungo lagunak dituzue? Haiek. Bueno, ba, oso ondo pasa eta mi esker. Bueno, va, este... Erriki dugu lekin ontan gaudela bai, esaten zion, izan honek guztua da hola, jauzkeat ez da daukala bera rebelde antxa, esaten du berak. Bueno, ni uste dut, denai, guztinen, ondia da hola, argia da hola, deno bizkiatu lertzen den bat, eta bueno. Bueno, urduan agurra orain, Mikel, ezke bat, orain. Bueno, ba, kirolariak prest daude, kirolariak, ezkegin egin zuten.
Se van a despedir los cuatro deportistas estos extraordinarios por la despedida, con el adiós, con las piedras, saludando a todos los jurados de la plaza. Eta horrela bat, bixe bat, jendeari gozamen amanez. Bata besteari harria pasatuz. Horregatik handaukate. Hori da, hori garbi da, hori handa dihoa. Osetxo beste aldera, txal hondi bat, gertura zendarean. Hoi de, zuetzako. Angulo horretan zaudete guztien zago zan hori. Horrein, aldatzen dute bata bestearekin. Tiene las manos llenas de resina, para que la piedra no se les caiga. Se agarre bien. Y vayan saludando. Hombre. Horsi bairaieta, gortzau detenei orain. Agurra ematen. Bikartean urrutia, garra alzaldo rinare. Goire, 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 grana, bikaina. Urrutia eta oiarbide burutzatuz orain. Egusten zuen, zer zibizioa. Jendeari gozamen amanez, jendeari guztu amanez. Irañeta, Jorge de Bai, Berene Rizarren aurrean. ¡Ay, ay, ay, Europa! ¡Ay, ay, ay, venga! ¡Oide, oide! ¡Oide! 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 Oire Giraieta, herriari gustan dutea. Herriari gustan dutea. Opa! Eta hoi arbide, berriz ere, bate giniek. Eta jarraitu egin dutela, ez dutela bola usteko asemorik. Hoi da benetan, kirolaria bikainak. Horze ba, sendo. Horze ba, txalo, ondi ba, tanzen. Arri altuko dute, exibizio edar bat eman ondoren, eta txarro aldi bat! Un fuerte aplauso! Gama bizkaino zen duda, lau kilolariak, Josetxo Gura, Oskar Aguaz, Joni Gaineta, Jaiko Rol! Thank you.
Gurutze. Bueno, eta hemen ikusten zaituztegu txokolatea banatzen, nola animatu zarete hau egitera? Bueno, ba, elkartean eskaini zuten hau antolatzeko eta, bueno, ba, puntatu gara. Ba, eskat, herrian parte hartu behar da eta aukera batzen eta beste hainbat aukeretan bezala. Eta, bueno, nola hasi dira jaiak, nola hasi ziren atzo eta nola doaz gaur? Ondo, ondo, lasai. Lasai ze nik lan egiten dut goizetan, oseak, momentuz lasai. Aste buru hartu alde? Aste buruar, a ber. Gordeko garra aste bururako, bai, bai. Eta zuretzat? Ongi, ongi. Atzo gustorago, freskoago zegoen gaur ja beroa, ja. Baina ongi, ongi. Buelta ematen diogu. Bueno, eta ze plan daukazue jaietan? Egunero, afaria, bazkaria eta bai, kuadri artean. Txikiekin egon, ze zentzuzkora joan gauean, bueno, eta garagordo batzuk ere hartu, bueno. Bueno, eta zer da gehien gustatzen zaizuen airurtzen jaietaz? Bueno, pues ez dakit,
Egia esateko, gustora gaude gauza guztietan, ez dakit. Ez dago ezer berezirik, ez aitola ezer bururatzen, no se. Sortzen den giroa, azkenean, pues, elkartzen gaitu, beti elkartzen zara jende asko, aspaldi igual ikusi gabe, eta bai, ekitaldi asko daude, orduan. Denak ongi. Eta bueno, bi urteen ostean, imagino gogoz nabaritu zuela dago la jendea, edo beti moduan. Bai, atzo batez ere, atzo jende pila bat eta gustora bai. Zongo, zongo, bai. Aldaketa nabari duzu, prestatu ziren azken jaietatik? Boa, kasi ez dut gogoratzen ere. Bai, bai, ezakit, bai, bai. Bueno, gutxi gora bera gauza berdinak egiten ditugu. Zer, azkenean aurrekin ez dugu ere aukera asko aldatzeko, baino ez, nik uste dut berdin gabiltzala, bai, bai. Eta aurrak gogoz hartu dituzte, igual ez dira akordatzen aurreko jaietaz, edo? Bai, ez dira akordatzen. Ba, batez ere, baditugu sortzi urteko bi neskato, eta... Ez dira horretzen, aurreko pestetaz, eta zer da hau, eta zenba jende, eta zenba gauza, bai, zeuden harrituta, oso harrituta. Bai, bueno, bai, ba, polita da hor eskuratza, ez? Bai, hombre, klaro, noski. Ja, azkenean normaltasuna. Bai, bai, eske, bai, bai, hori da, bai, bai. Bueno, ba, mila esker, animo eta ondo pasa jaiak. Venga, vale, ondo maitu. Zuri, agur. Xaiborren zura! Chalo, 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 chalo
¡Vamos!
krokodiloa, elefante batxi, atzera karabil, eskuma, eskuma! Honekin amaiera emango diogu Irurtzungo jaietako erreportai honi. Ikusi dugu adin guztietarako planak daudela hemen Irurtzunen, bai umeentzako, bai gazteentzako, bai talduentzako ere, eta besterik gabe Irurtzungo herritarreiz jaionak pasatzea opa diegu. Ondo ibili eta ikusiko gara hemen, zuen telebistan, Saloa telebistan.